Bueno, pues... Gaurkoan, nor etorri da? Nortzuk etorri dira, Zemen, dekogu pilotari bat, y un chaval de la calle. Literal. Kontenedoretik hartu dugu. Bai. Literalki argitu dugu hor kalean botata eta dugu, ba. Orain hori egiten ari dala, sartu beste. Ba, txiko diogu igotzen pizkat, por lo menos. En verdad, noiz baiten, bueno, ya pate de rato izan pizkat. Bai, ja egin genuen duela bihazte, veo doble. Ikusten dela bikoitz, Edu. Como? Josu, ezberdin ikusten zaitut, ilea moztu duzu operazio estetikoaren. Es que Josu da hori da ona. Eta bestea, oza, kalean orkitu duguna da, Grises da ona. Eta Josu da hori da ona. Ez que, hitz egiten ari da, ahí, como si estuviese en su casa. Baina ez dakigun ordan. Josu, hau da Josu guapoa, eta hau da Josu. Hau da bestea. Hau da Josu, que ilea moztu pizkat. Veo doble yo, Edu, arazo técnico. Veo doble, arazo técnico, Di Josu. Wow. Asi zarete? Bai. Zeta. Bueno, Bale, gauza bat. Ekain arrostegi jotzen du gitarra? Nik dela ez. Pero igual, Osa, dago tipo bat hor, dela igual. Ba, gero ikusiko dut. Gero gonbidatzen diogu. Bueno, Bueno, hemen ez, en plan, beste... Bueno, beste. Bueno, lo que sea. Vale, orain, kameratik kanpo daukagu gure eskupilotaria. Orain sartuko da, bere erritik etorrita. Txalo bero bat, jaun Andreok. No, si nire nahi sartuko. ¿Cómo que ez sartuko? Ez da sartuko. Lekuan badizu. Bueno, gutxienez... Agurtu edo. Eitzen, ez da sartuko. Mugituko kamera. Ja, literal. Mugitu kamera zugatik. No. Me cago en todo, tío. O sea, ops. Por culo, ¿no? O sea, literalmente ves podcast ever never. Ya está. Te tengo al 10 zuzenean arrepatzen zaituztela. Jefe Leopardo. Aupa, Jefe Leopardo. Zeran zaude, jefe. Máquina. Mastodonte, titán. Mi primin. Hostia, no jartzen da. Bai, itxoin, Jefe Leopardo, eske justo gaur rapatu gaitu zuen arazo tekniko. Noiztik dago? Ya está, horrela jartzen da. Guk ipini dugu. Guk ipini dugu, nik akartze dut etxetik. Bueno, ya está. Venga, serie. Vale, ya está. Vale, Vale. Gaurkoan, bai, ekarri dugula pelotari bat. Vale, orain serio, ya está. Eta... Bi gonbidatu ditugu, gero agian hirugarren bat etorriko da. Bai. Garrantzitsuena, hemen dugu. Bueno, garrantzitsuena, bez. Bai. Bueno, edo... izenburua... Maketo Eskupilota. Maketo Pelotamano. Hostia, edo aldatu izena. No, deja. Maketo Eskupilota, Maketo Frontoia, holan ditzen da. Pues, eta nork egiten du Eskupilota? Claro, daukagu, Maketo Eskupilota, Eskupilotari bat, eta Maketo Frontoia, soloko etxeko frontoia. Claro. Soloko etxekoa. Bueno, nahi baduzue, konbidatu biak, orkestaldu zuen buruak, nahi osasua, azizu. Hasta Eskupilotaria. Eskupilotaria eta gero, bueno, ez dakit, zu nola salduko duzun, non zaren, eta zaiten ez zaren hemen. Ni ondo irutzen zait, pero... Ba, bueno, ni Julen naiz, eta aspaldetik ezagutzen gara, gulo berok, eta placer handia da hemen egotea. Ole! Zer polita! Un grande. Eta du? Ia pelota jo buruz, zizkor berria jo dizuedan edo... Bueno, Eskupilotari buruzko bizitza. Gauza garrantzitsuak galdetuko dizu. Pilotari zara, baina noiz ez zinen gutxi gara. Ondo jolasten hasi nintzen 10 urterekin. Hor sartu nintzen pelota talde baten. Claro, hori ja esan duzu, ja ez da del jolastordu. Ba, gutxi bera, bueno, claro. Jolastorduan eta horrela nintzen, bazdak itxaspi urtea, edo horrela. Claro. Eta gero ja ordan 10 da sartu nintzen. Zer motibatu zizun eskupilotarekin azteko? Bueno, itxin. Claro, inberko presentazioa, kerrera. No, nik ernaiz, sin más, Julen Laguna. Ez dut uste bere kabuz etorriko zela, pues etorri nazuelagaz. Ole, eta, bueno, hola geratuko gara? Ez da gerrazio gehiago. A ber, hemen agian naiz Josuren klon bat, klon guapoa, vale? Ez dakit
IPZ es Capital Luz B. Egin botazio bat, Capital Luz B. egin botazio bat ean orden hobea. Buah, es verdad. Bueno, eta hori. Da nire... Eta- Josu botatzen dugu beste. Eta orain, mundua jakiteko, zenbat urte dituzu? 18. 18 orduan ja, zauz jolasten profesional amateur, edo nola funtzionatzen du? Nagusi mailan. Bueno, nagusi mailan, bai, osea, Erdera senior esaten jako, senior esagutzen da... Bai. ordaintzen dizute? Inoiz ordaindu notu jolastetik, partido batxe, bai, bai. Literalmente irabazten dugu baino gehiago. Bai. Bueno. Bueno, gu askera basi dugu, en verdad, Ya, eta dugu ez gastatu, en verdad. Mira, makete irratiko presupuesto. Ahorita gozo beran. Hau bai, nahi baduzu. Bai, mesedez. Pipa, hola! Ba, kontuz. Kontuz, Kontu... Epa, Epiko. Bueno, baina, holan como galdera. Osea, ni adibidez, eskupilotara noizbait jolastu indut, gu txikitan jolasten nuen. Bai. Ez dakit zenbat urterekin, hirugarren laugarren mailan agian. Osea, gera bakoitzak, nire ikastolan, genuen saskibaloiko pilota bat, futboleko beste bat, eta gero zegoen eskupilotako bat, gordetzen zena irakaslearen armairuan giltzapean, guai, ya ves, porque, claro, eskupilotako pilotak dira oso gogorrak, en plan de kontuz. Claro, Los niños se pueden hartzen duzu. matar. En plan da, kontuz, bajo custodia. Seigarren mailako batek hartzen du, lehenengo mailako beste bat, eta dio, Fa. bumba! Claro, orduan, jolasteko eskupilotara ni behintzat eskatu behar nion baimena irakaslari, en plan, mesedes, Begoña. Ebale diaz eskupilotako pilota, tal, eta orduan zabaltzen zidan armairu eta ematen zidan pilota. Eta jolasten genuen bakarrik, uste dut, Julen eta Biok, uste dut bakarrik jolasten genuela, ez dakit norbait gehiago. Ni dela. zo azkiez, ni inoiz hasi izan. Eman, Ni- eskupilota jokatzaile amorratu. A ver, si jolasten genuen en plan, nada profesional, en plan, pues más ematera, en plan, sí, En verdad, golpecitos, tampoco. eskupilotan Eman, ikastolan, eman. zuen mailakoak izan zineten, eman. Gehien jolasten genuenak. Claro, zineten la élite. Bai, bai. Eskupilota lehenengo promozioa, Bai, eman. bai, eske... Bai, jende pillo. Claro, claro. Peiotani jolasten genuena, hasi ginen jolasten peiotani bat ez, eta gero ikusten zuten gure lagunek etorla, zelan jolasten genuen, eta tortxe zen gugaz jolasten. Eta oso txula baten zan. Claro. Gero azkeneko urteetan ja aldatu zen jolasteko modua, bai. Ja zen desmadre pizkat. Txikitan oso Hostia, polita zen, verdad, baina... igualek nos baiten irakatzi zian nola jazten zireten, eta zen como... Gerra. Esta zen gerra Bueno, bat. es- Un poco basta. Hau zen azkeneko urtean, laugarren mailan. Pierde Urten genuen bofetan, zen- bum. Claro, elimietan bakizu jolasten, ez? Osea, Bai, fallatzen eta duena... fallatzen eliminatzen Kanpora, duena, bai. Bai, orduan, eliminatu beharrean, fallatzen zuen ari, bestek pateo eman behar ziren. Zer, eman, zer? Gogoratzen nintzen Pateo errez. bat. Pero basto, Egiten dugu. Baina... Qué normal Representación de pateo. Jolasteko. Pues, baina, bai, a ver, ondo pasatzen giren gehiago gainera nik apurra txuloa nahi nuen, eta ez nuen ez fallatzen, bani ez zidaten egoten pateo, Claro. Flexeando. Claro, da como ikastolan beti dago baten bat dela el Ronaldinho. Hori da. Eta orduan ez du pilota soltatzen, pero ni pa Dios. Eta gaten da bera bakarrik atean, bum, balonazo. Hori da, bani nintzen hori, baina pasatu da, ez. Claro. Dena jolastu horren, bai. Entonces, que gure urtekoak, osea, ziren, gehien bat futbol zaleak, Bai, eta saskibaloia. gero gutxi batzuk gu geroago saskibaloi zaleak, en plan, kao bakarri jolasten genuen. No, batzuetan Bueno, beti kao, partidak odolas eta y eso, madrasak eta poco jolasten más, ditu. baina partidoak ia inoiz. Oso gutxitan jolasten Gutxitan, genituen gutxitan, partidoak. Eta hori, Batzen naz beinat bazen, zuekin jozten zula, ez da? Beinat, kadenato? Bai. Beñat cadenata. Eskopilotan niños? Bai. Nirek niños ez du jolastu. Pues igual nire gure eso, ¿no? No, baina bai, no, a mí me suena muchísimo. Nada, ni nada. Hombre, nire nahi eta holan bede lagunak eta... Ojo. Ojo, Oh, ez dugu ez etxik baina egiten dugu publicidad. Bingo. El kafetan diagorik ez zegoen, no? Zer gara esaten? Hori, ba, estupilote kastolan. Igual nire nahi agaz eta Hau, nire... Osa, nire nahian klasekoak aktuali. Claro, que bai. Ni igual zentzen zen, zure... Beñat zegoen manten artean. Bai, igual jo. Zer esango nuen. Eta, adibidez, gauza arra bat da, gure kasuan justo ikastola batean ikasten genuen, eta ez zegoen eskupilota talderik. Bai. Carmelo zegoen. Bai, noski. Que no te enteras, yo sí, ¿Qué que no te dices? enteras. O sea, nik bai ikusi dituala
gure ikastolako futbol partidoak eta ekipoa, Bai. mitiko klasea bukatzean, batzen ziratea gazten zuten, saskibaloi ekipoa be, guadibes jolazten genuen Bai. ekipoan, baina eskupilota inek ez du, frontoian behintzat, Claro, es que frontoian... Seguro que bai, seguro bai, Uste dute bakarrik zegoela gehiagarren LH-tik zigarren LH-era. DBH-koak ez dakit Ah, DBH-koak ez? Claro, es que igual DBH-koak... hombre, DBH-en gu ja hori ez genuen... Claro, es que DBH-en ja zuek pasatu zinuten indala pilo bat, eta ni egon nintzenen Karmeloko talde... Bueno, egon inoiz ez nez egon. Baina inoiz jolaztu dut berarekin egiten ziren partidotxo modukoak. ¡Venga! ¡Ole! Justo estaba nintzen, te lo No la juro. puedo liar tanto. Lo veía. Bueno, berdin du. Jarraitu zuek. Que no hay cables, que no hay Vamos a operar cables. en Bota, vídeo. bota. Da, bueno. Oie, que Carmelo ziren jolazten ziren beste fronte batzuetan. Ah, baina Así ese que jokatzen partiduak eman, en casa eta gero kanpoan. Ez que ziren partidan, ziren jolaz txikitxoak izan Ah, amistoso. Bai, zen... Pasa el rato. Oye, da, aprotxate umeak joateko jolaztea. Ay, la hostia. Bueno, ba, orduan, zuiker noiz baiten jolastu duzu eskupilotan ez askori, no? No, siquiera. es que he eukido las experiencias ocho txarrak eskupilota. Ah, A ver, no, en plan... el no, pateo, el pateo. No, es pateo, es en plan... Un pateo eta hortik arrazatzen. Ni de coña. No, bai, pateo Ni bat de jolastu coña. neman, pero no. Sin más, pues yo que sé, jolastekotan, pues... Alde baten eman nion, eta erortu irten atzeruntz, me dio un golpe en la cabeza, Guau. y me dio Virginia. Wow. Hombre, nik derregortu zaitut inoiz jolaztea. Edo baina, Botikan alde egon baten baino gehiagotan, botikan geneukan ordu terdi patio. No, ordu terdi ez, ordu erdi patio. Orduan, joaten ginen, deustoko patio fronton baitera, korrika, Eskola vamos. ondan dagoena. Claro, Eh, yo que vas a te botikan. Bai. Bai. Eta, claro, inoiz... Eta inoiz jolasten gara, genuen bai. amabi edo minutuan. Bai, oso eskupilotan. bitxi. Claro, es que pateak se ziren, no? Minutuak, no? Edo lako Ordu erdikoak. Ah, Bai, ordurik, orduerdiko claro, patioa. bai. Mateoak, ordu erdikoak. Ez, patioak. Ez patioak. Patioak. Pateo de media hora. No, orduan, botikatik, Guajillas. botikatik indoa zen, pues... Claro, frontoiraino. zer botikan eta zer egiten zuten? Zientzia ekonomikoak, letrak... Honek zientziak. Osasun zientziak. Eta nik osasun. letrak matematikakaz. Letrak matematikak. Hori ez dakit zelan, Bai, mixtoa. Wow, eski, orain ez da goratzen botikak, eski nire ikasi non din botikan, eta Bai. goratzen hasi da kasate, bueno, zeneukasun, nola zen gimnasiakoa, Patxi. Patxi, ez No, justu Patxi gustatu bukatu. ginen hor. Wow, eta Berri bat. egia da, eta aldatu zutela beste emakume batengatik, eske Patxi era una leyenda, Patxi gainera, Patxi eta guztia. claro, eske Patxi zen como, girosako irakasla eta irakasten zituen, uste dut, hirugarren trimestre, nolako zerbait patxi dantzak, Bien handiago ziren, frontoia. euskal dantzak, pero, patxi dantzak, marka de la Ja, casa. patxi dantzak hori da. Eta, Gero jartu genituen egiten, Osa, ez eta segon patxi egiten. claro, patxi dantzak. euskal dantzak son aski beti ingo dira, baina patxi dantzak beti dira como, patxi dantzak. Bai. Eta, Bai, pesako. claro, ez jendekin, ez da, en verdad, ez dakit holan zen ala ez, baina jendak esaten zuen hor bizi zala. Hor bizi zela. En plan, zeukan como gelatzo bat hor gimnasian eta holan, eta zen como patxi ben bizi, eman, da un poco leyenda urbana ala ez que ez da seguro, o sea, imagina, ni idea. Eta teatzen zen hor eskondidas, ez? Gero jubilatu zanean, ez? Guk ez zen, ez luego. Joder. Ay, Eh, patxi, mi niño. Niren galdetu nahi nuela eta egon da incident. Ja. Carmelo Sarrean geudenean, zegoen eskupilota taldea, ja, sortua. Bai, niko badatzen dut inoiz ikusi dela, nire anaiaen lagun batzuen partidu bat, eta gu baino nagusiago... Barkatu. Gu baino nagusiagoa den bat. ¿Qué pasa, Mika? Jarraitu, tío. Jarraitu, jo. Bueno, gu baino nagusiagoa den jentea behin jolaztu dela eskupilota taldean Karmelokan. Así que Hostia. bai, existitza zen. Igual ezaguna esen izango, baina bai. Eta yo que sé, adibidez, es que tienes que espargarte, es que... que es gilipollas. Tengo muchas pensadas en egitea, pero igual, hazme 2 minutos, ¿sabes? No voy a hacerlo tal cual. Sé, tengo un piscat, a que no lo vean venir. Joder, sako zuzen zeretaz, tu zait. A ver, Simón. Zenbat, jo que sé, txapelketa irabazi dituzu Zenbat edo hartzen du? zenbat txapelketetan parte hartu duzu. Parte hartu, urtero parte hartzen dute Bizkaiko txapelketetan. Osea, horiek dira federazioak prestetan dauzena.
Eta dira binakakoa, lauterdikoa eta banakakoa. Eta gero nahi baduzea saltzen zuetxean bakoitza. Bai. Solanik esan da igual ez duzu... O sea, binaka y eso igual, bai, ya lauterdi me pierdo. Adibidez orain, lehenengoko txapelketa beti da binakakoa. Eta nik irabazi oso gitxi irabazi dut, baina, oza, ni ez naiz. Guretzat bai. Iaz irabazi nuen gazteak mailan, erredaz juvenil, bigarren mailako txapela. Eta... Osea, zein da... Nire ustez meritutxoa apurbet baiko. Hombre, bai. Bestela... Baina, zein da, más o menos, rollo Euskal Herriko... Mailarik altuena. Bai, edo, nola dau banatuta Euskal Herriko eskupilota taldeak mailetan? Osea, adibidez, nik ezaki futbolari buruz, baina dau lehenengo selekzioa, Claro. bigarrena, no seke... Nik bakarrik ezagutzu Claro. Bizkaikoa. Nik bakarrik ezagutzu Bizkaikoa, ze Euskal Herriko Osea, gero dago Euskal Herri mailan beste bat. Euskal Herri mailan egiten dituzte txapelketa moduko batzuk, baina horiek dira, claro, Bizkaitik 2 edo 4 pelotailerik onenak. Eta ni evidentemente Osea, ez nago telebistan horien ematen dituztenak, EITB baten ematen dituztenak, hori Horiek zer dira dira. profesionalak. Eta Hori- horiek da enpresen arteko partiduak. Osea, horiek pelotailoi daukate kontratu bat, daude bi enpresa. Azpe eta Baiko. Pelotailo bakoitzak dauka edo enpresa batekin edo besteekin kontratu bat. Eta jolasten dituzte partiduak eta ordaintzen dutxi horregatik, baina da dena enpresekin. Da, zuk egiten duzu kontratu bat moduan, Bilboko ez dakit, Petronorrekin egiten duzu, holako zeo zer. Eta, claro, Osea, hori ez da Euskal Herriko txapelketen parte. hori da, Ah! Bueno, utzi, ya, que zara. Erorta ya, si no. No, ya erortza, si bestela berriro zelo jartza da una movida. hor dauden pelotariak dira Euskal Herrian eta Zero jarri dozu, yo no pienso quitar eso, Euskal Herrian eta Espainian dauden pelotariak onenak. Batez ere dira Euskal Herrikoak, badauz herriosako batzuk. Osea, Espainia mailan be egiten dira txapelketak. Espainian mailan bai jolasten du jenteak. Osea, Espainian batez be herriosan jolasten da. Eta Madrilen be jolasten da. Eta Espainia osotik jolasten da. Gero daude modalidade ezberdinak. Batez be Euskal Claro, Herrian jolasten da. Eta gero mundu osotik be jolasten da. Gero frontball inoiz ez duzu entzun. Bai. Hori frontball. Da horma batekin bakarrik. Pelota da apurtxu bat gomazkoa. Eta... Osa da praktikamente berdina, baina hori estatu batuetan eta lan jolasten da. Eta estatu Baina jolasten da eskupleta bezala edo eskuarekin edo ja Ez da... futbol guk bezalakoa dela Ez da guk oiarekin, ezagutzen dugun moduko eskupilota. Adibidez, guk eskupilotan pentsatxo gunean, pentsatxo dugu holanik ematea pelota, ez? Horiek egite dute, holango modu arraino baten. Osa, ikusten baduzue bideo bat ikusiko duzue diferentzia. Claro, ez da como konantzenamateko, sino como... Bai, osa, guk ere egin aldugu horrela. Ja, bueno, baina ez que- Osea, Oso burro zuzenean, pasados. ematen dute rollo zuzenean. Egiten dute- Plan remate. Osa, oso estilo ezberdina, eta da horma bat bakarrik. Eta Claro. zelaia bet txikiagoa da. Estatu batuetan oso famatua dena da... Zesta Ui, Zesta punta, zesta punta, no? eta nire deko temla Osea- notiziatxo bat, ez dakizun zer gertatu dan zesta puntarekin. Hemen bilatzen du momentutxo baten. Ez dakit zer etazio da. Ez que gertatu da gauza bat oso loko. Bai. A ver. Notizia, baina erekut lehenengo hemen, ikusteko jendea. Notizia, gizon honek. Da hori. Egin hor da? Ba, da igual. El fucking Pitbull, Mr. Worldwide, Ah, Pitbull. esan du. Bueno, saiatuko naz itzultzen. Bihurtuko naz, investor nola da, como... Bai, inbertsioa egingo ditut munduko jaialaik ligan. Zer? Jo jalai. Jaiala, o sea, esta punta. Es que, bueno, deitzen da en sí como jaialai. Jaialai. Eta, dice, it's not just business. Hau ez da zelik negozioak. Hau da, Miamiren kultura eta historia celebratzeko. Jartzen da literal, We are going to redefine the game and reach a new generation of fans. And berriz ere redefinituko dugu nolakoa den jokoa eta helduko gara beste como jarraitzaileren Bai, jarraitzen bila. generazio edo jarraitzaileren Belaunaldi berriak Bai, hori da, izateko ja, zesta ja, punta jokatzen dutenak. bai, hori da. Baina, adibidez Pitbull eskupi... bihurtuko da investidor number one Investidor. of Jaialai Zesta Punta
Miami's culture. Eske, Miamiko frontoia ez dut zerratu zutela. Horregatik, bai? bai, eske, estatu batuetan... Que eske piku soloski izango da Miamikoa da horrelako. Nik hori ez dakit, baina... Ni idea, se me lo he inventado. Pero digo, yo que sé, estela pa' Da que del Albacete, Oindala 1 urte edo ez dakit, gutxo ez dakit, Claro, testa punta heldu zen estatu batuak eta Amerika era bebai, eta Kuba eta holan, en plan, izan super famatua eta asuntoa da testa punta dela itxelesko espektakuloa. Claro. Una pasada, nire ustez eskupilota bera baino... Joder, a ver. Baina espektakulo flow haiek montatze dutelako rollo... en plan ardiak eta horrela ez. En plan Esan Super nahi dut, Bowl. En plan de que egiten dute 15 minutuko deskansoak eta ateratzen da Lady Gaga. Las cheerleaders. Jaia laiko cheerleaderrak, agertzen dira esaten. Dame una G, dame una O, dame una Ñ, dame una I, goñi. Ez baina, da, askoz be azkarragoa jolasa. Bai. Gainaz esta punta da como bien de loco. Bai, pelota da, ez dakit zenbat kilometro orduko, da una pasada. Eta da itxelesko espektakula. Torra nahiago zen horra. Eta han ez ziren egiten partiduak 22 tanto, eta bueno, esta puntan ez dira 22, baina ez dira egiten guk ezagutzen ditugun modan egiten ziren kiniela modukoak. Eta bakoitzak, barkatu, bakoitzak geldu zaitu, doitu zati bat. Gura nahi duzu. Ura. Eskerrik asko. Del chill. Fuck Doritos. Epa! Estoy esperando a mi momento de llegar. Bueno, kiniela modukoak eta bedek pelotei bakoitzengatik apostatzen zuten eta hor mugitzen zen dielu pilo bat eta zen pasada. Eta horren edu zen Amerika guztira basikan. Loko mafia. Eta oindala urte gitxi, zerratu zuten Miamiko Azoi zegoen frontoi bat egiten zana, eta hola, gotxinez zala, en plan, estatu batuetako frontoia, de zesta punta irazteko frontoia, edo zegoen frontoia asko... Claro, pentsatu handia dela. Ja, bai, oso, supatzen frontoia baino dagoela, 100%. Baina Miamikoa zen como frontoia, plan, ez da frontoia, sino da, estatu batuetako frontoia. Jaiala, jolazteko... Nik dakidan agatik eta entzun duan agatik Miamikoa beti zen da, en plan, famatuena eta Kubakoa bebai izan zen laletxe bebai, baina... Ni uste nun hori egiten zala Kalifornian. Baina, sorpretzen zen como que Kaliforniara heldu zirela, esan, estatu batara joan ziren euskaldun gehiago, uste dute, igual me estoy tirando un pedazo de triple de la hostia. Baina uste dut, estatu batara joan ziren euskaldun asko Kaliforniaran joan zirela. Bai. Inventé, pero igual, baina... Miami zer dago, Kalifornia? No, da Florida. Es que dago justo, Kalifornia da como eskerraldeko kostaldea, eta Florida da ekialdeko... Bueno, California da justo bestaldean. Bai, baina da como bestaldean eta beruntz. Da como, es que... Bai, da como una península. Bai, península esalako bat, bai, horrako bai. Hombre, nik ez dut kontrolatzen asko... Esan dute Miamiko izan dutela famatu ez dakit zer, eta oindala erte itxi zutela, baina... Ez dut kontrolatzen guztiak, erratzen ba naiz... Ni orain begiratu dut non dagoen Miami. Orain begiratu dut non dagoen Miami, zer uste nun zegoela California? Es que va, no, la península va. Florida. Hawaii. Eskuin aldea. A mí es en Irla bat, está convencido que No, o sea, ni este nun, zegoela California. Eta begiratu en plan, eta bete, Florida, pa allá. Eta Euskal Herri mailan dago como frontoi bat dena ikoniko, plan... Frontoia. Bai, osea, horiek dira profesionalak eta pelotari, bueno, profesionalak bakarrik ez, eliteko pelotari jolasten dute frontoiak dira, batez be igual Euskal Herri osoan ikonikoena igual izan alda Labrit. Da purat zarragoa, Labrit da Iruñakoa, Pamplonakoa. Carmelo Pistolakoa ere. Exactamente. Soloko etxekoa, baina, oden joan zaigu... Osa, adibidez, finalak urtero egiten dira frontoi berdinean, edo urte aldatzen doaz? Hombre, eske egin dituzte frontoiak, adibidez Miribiakoa, hemengo Bizkaia frontoia, hori dago egin da final handientzako. Eta oin egin dute Navarra Elena, Pamplonan bebai. Eta hori dago egin da finalentzako, osea... Claro, ya, jende asko edukitzeko eta egiteko hor... Normalean ez dira erabiltzen frontoi horiek. Guk ez ditugu erabiltzen, osea, nik inoiz askotan joan naiz, bazen urte batez be. Entrenamentu batzuk egitera batzutan, baina ez da asko erabiltzen. Ezin zara joan horra de repente sin más. Ja. Eta jolastu.
Vale, oza, dingo dugu como ariketatxo, bueno, ariketa, como jolas txikitxo bat. Bueno, dekozu fan fact baten bat de escupillota de... Zuzatu zena, hau jendak ez du jakingo, era todo loco. Gauza temat, ez badakizu sin más, baina beti gauza guztietan dago como fan fact, como izkutu bat, jendeko mundua jakina, eta... Badukat bat, baina konsideratu alda apurtxo bat arraroa. Bota. Askotan, oza, eskupilotan, kiral guztietan moduan eta gauza guztietan moduan daude egun txarrak eta onak. Eta igual egun baten jolazten zu superrondo eta bestean supertxarto. Eta pelotoi bako etxaditu apurtxo bat be maniak. Zaten duzu, gaur ez da hit. Nire gertatzen zait, bizarra mozten badut, noala guztu dago. Pentsatzu dut jolaztuko dago, da txorra da itxela, ez du ezer aldatzen, baina nino horrelako pentsakela ez. Bai, zein egiten duzu? Hori, bizarra moztu. Bizarra moztu? Praktikaz ez dakit zeitek egitu, egun baten bizarra moztu nuelako eta nuelako superpartido eta hain beti egite dut. Hori oso tipikoa. Hori bere, futboleko jokainak egiten dute, lo de... Dame los calcetines de la suerte, lazo. Holako gauza. Jatea janari konkretu bat, leku konkretu baten, me tengo que comer una tira de pollo del KFC. Antes de ir. Horrelako gauza, bai, horrelako gauza gertatzen dira, como gauzak oso konkreto. Ojito, Gudari, arpieto egin da! Ole! Nire Gudari txikitxo! Eskerrik asko, Gudari! Eskerrik asko, benetan! Gora, Herrios, arabako, Herrios. Gora. Follow edo... No, arpidetu. Diruarekin. Prime. Plakaia exigitzen. Crazy. Izan dugun gomidatu batik, eskerrik asko joren. Jarraitu baino lehen, que conste ditugula notifikazio batzuk, en plan, arpidetxean, en teoria, tiene que sonar algo, baina dago dana deskonfiguratuta eta ez da esen entzuten. Baina ez dut irteten direla Ane eta Terese, en plan, Ane, Terese... Tio mitiko diru irukiak. Ane, Terese... Begira ditzut dauden hemen. Ai, bai, no sé qué. Bueno, eso más. Soldado acabado de... Tio mitiko... Oigo, pero qué... Mitiko diru irukiak. Betu txabal. No, baina, eskerrik asko, Gudari. Bueno, hori, eta gero egin nahi nun, eman, gaitu egin zuen izbortzen dut, zu jarraitzen duzula eskupilotako... Baina ez du bukatu esaten esan zuena. Bale, barkatu. Zuke Martin, tío, porfa. Barkatu, que se me dio. Vale, orduan. Nik adibidez ditut hori bizarra gana. Baina, baten baino gehiagotan entzun diote pelotari batzuei. Goñiri. Ez goñiri ez, hombre. Goñi, romper silla, bum! Esaten, claro, igual batek egun txarraukin jolazten dena fallo, denak pelota guztia fallatu, eta besteak esan... Te has hecho una paja, ¿verdad? Antes de jugar, ¿verdad? No, claro, la mano de paja ez du ondo jolazten uste. Pelotari asko esate dute, osea, hau da entzun ganatik, claro, masturbatzen bazara jolastu baino lehenago gero jolastuko zula txarto. La mano de la paja, Zipiroia garbitu. Markatu. Zipiroia garbitu. Jolastu nire dauz eskupilotan, ez ikutu ezer. La mano de la paja. Baina galdera bat, zenbat tarte igaro bar da, rollo, hogeta lau zipiroia garbitu gabe, azte bat. Gizu pasatxun gero eta denpoela gehiago. Hobeto. Osea, finaletarako urte bat, ahi, ta. Claro, joder, Oye da probat, inork ez dakiena, entzuten dana, hori, bueno, eta egia dana, La mano de paja hori zerbait egiten du. Esperientzia pertsonala? Pues izan daiteke baitz eta izan daiteke ez, osea... Zure gertatu zaizu. Nik bizarra dena bakarrik eta ja jolazten perfecto. Eta hori. Bueno, eta galetan nahi nizun, kasui jarraitzen dozu eskupilotako hori, egiten dena, eta ekozu igual, eman, jokare batzuk dian, eman, pilotari, this is my man, this is my man. Nahi baduzu, hemen ez dugu ezagutzen, baina egin aldozun shoutout a X pilotari. Zera shoutout? Eran como de saludo, como de... Bai, gero tenemos aquí. Etiketatu aldiogu Twitterren. Claro, hori da. Vale. Pues claro,
Ez ari eman, Nik esango gehien nizkio- gustatzen zaizuna. Claro, nik esango nuzkio Mikel Goñiri. Ja, Gero txingo dugu Mikel Gaineri buru, gero txingo dugu Mikel Gaineri Twitter buru. olako ez dakit okingo zen. Arroba Mikel Goñi. Bueno. Igual egingo goin, zelan da oin jolasten ari den baterio, beto. Bai, esaten nahiaz, bai, gaur. Gero kontatu historia, porque nik ez dakit Mikel Goñi zerek egin duen. Bai, pero es que gero... Zer ez du egin? Joder, es que Mikel Te da un lore que no me está enterando. Hori guztia, gero... Bueno, ez dakit, bueno, esan. Galdera da, jarraitu baino lehen. Lehen pentsatu dut, agian ofendo a alguien. Baina, Mikel Goñi zer da, el Messi de la escupilota? Niretzat bai. Bueno, niretzat da... El Ronaldinho. Jesucristo de la Ez Biblia. da haratago, El Ronaldinho, ¿por qué no? O sea, dau rollo escupilotari legendario bat. Bai, eta egonda tipiko Messi Cristiano. Eskupilota me bai. Oin dela urte batzuk arte egonda Messi Cristiano bat. Un Messi Cristiano, Zu nor nahiago, zu Messi o Cristiano? Hori egonda. Hostia, es que esaten... Mikel Goñi, Edu? Ez, Mikel Goñi ez. Ah. Mikel Goñi da beste asunto bat. Zen, Aimar Olaizola edo... Olaizola. Edo... Juan Martínez de Guilujo. Ah, Irujo, hori ez da Bai, una vida. izenak dira mitikoak. eta Tu. Mikel Goñi, Neymar, no? Bai, No, Mikel Goñi. Maradona. Dani Alves. Como Maradona, que las lía. Maradona. Es muy bueno y las lía. Baina, gero ez dakit nola doan, porque claro, eskupilotan batzuetan egiten dira partidoak de bi kontra bi. Bai, gehienetan hori da, bai. Legendario hauek esan dituzunak, el Messi Cristiano hauek, Bai. noiz baiten jolastu dute batera. Ez bat zebilak dira horrelariak. Eta gainera bata zegoen enpresa batean eta bestea bestean. Eta... Osa, erabakitzen dute enpresek, nola sortuko diren ekipa. Bai, hori guztia dena da enpresen erabaki eta... Eta Beste enpresen klubo, partiduak eta Euskal Herri mailan egiten diren partiduak doaz beste bakoitza alde batetik. Claro, da diferentea. Bueno, nek Euskal Herrikoa ez dakit zelan funtzionatzen duen, baina Bizkaikoa zu federatzen zara, apuntatzen zara maila baten, adibidez nik jolastu dut senior hirugarren maila. Daude lau maila, pues jolastu dut hirugarrenean. Eta apuntatzen zara hor eta jolasten duzu ez dakitzen bat partido. Osa, senior bat da lo más top. Senior, lo más top da senior elite. Esan ez dira profesionalak, kobratuko dute igual partiduren batzuk jolasteatik, nik ja kobratu dut partidu batzuk jolasteatik eta nesun matau. Eta, baina hori dira kirolari de elite, praktikamente. Osa, senior, Elite jolasten da dutena senior dira- lau, iru bi bat, eta gero senior elite. Elite. Eta hori da, praktikamente behituen dela gitxi debutatu du batek, pasen urtean irabazi zuen senior elite, Eskuzak, Bizkaian, eta hortik gitxila debutatu zuen, profesionaletan. Eta, Claro, igotzeko irabazi behar dituzu partiduak. Hombre, ego nahi bauzu profesionaletara, irabazi behar duzu guztia. Izan behar zara, bueno, eta naiz eta guztia irabazteatik ez du zertan esan nahi profesional izango zarenik. Osea, jente asko eta asko gelditu da, osea, las puertas hor... Osa, nork erabakitzen du sartza dau, jo que se pertsona batzuk esaten dutenak zu baizatu zaitezke. Enpresetakoak. Un Osea, poco feo eso. profesionala izatea da, enpresa batek kontratu egitea. Eta enpresa horiek dira, daude bi enpresa handi, baiko eta azpi. Eta deitzen bai duzu horrelako batek, vamos, da pelotari guztien ametsa. Claro. Eta daos lo que sería como el dúo dinámico. En plan, da como... Barça Madrid. Bicote, no, digo como bicote batzuk de, wow. Hauek biak batera erazten dutenak esun, buah, que partidazo. Horrelakoak badauz, baina... Osa, seguro, igual, eta lagunak direnak eta hola, no? Osa, baina como de... baiak ez dut aukeratzen bikotea. Horrezagatik dio, como que igual batzutan gertatzen da, daudela justo bi dira lagunak eta oso baten dira eta osonak dira eta dakote como kimika hor... Bai, gertatu alda, baina oso gitzitan. Osea, Claro. horrelako kasu bat izango zen, bueno, ez dakit ezagutzen dituzen. Txuerskiaz. Pues, Laso eta Maia Eskurrena dira superlagun handiak, eta biak dira unos makinas. Osea, horiek batera ipintzen badira... Puto crack. Pues igual irabazalko lukete. Eta, baina ez dituzte ipintzen, bestela esen egongo guztiz nivel hau. Claro, osa... Ezin duzu ipini zure enpresako aurrelaririk onena, atzelaririk onenagaz. Ah, ezin Alda, duzu? zagatik ez? Hori ezin da. Está Ze, como- bestela ez dago Bai, guztiz bai, nivel bai. hau. Bueno, a ver, alda, baina... Eta gaina nork erabakitzen du onena Enpresak, dela. hori dela guztia enpresa. Nork erabakitzen du, porque claro, ez da Ba, baina pizkat nirekin subjetiboa. eskupilotas zijoala hainbeste de las empresas. Bai, Enpresak erabiltzen dute, nola da la liga, nola da guztia, Eta da nola dena- egiten dira taldea. da dena- Bueno, en oso- sí, futbolean be. Pero futbolan ez dira enpresa, Baina da dira dirua. taldeak. Da, en plan, Messi Pero doa baina ekipo dira batera do klubak. bestera Ez, diruagatik. baina dira klub bat, desberdina da. Osea, Bueno, klub dira batek, praktikamente berdina, klub ez, bati edo- dirua eman aldio ez daki nor, baina klubak erabakitzen du, naiz eta igual kondizio delako zerbait izan enpresen aldetik, bueno, no sé, horrela funtzionatzen du, no? Osa, en sí, ba, jo que sé, atletik,
ordaintzen du, pues, de la empresas eta sozioena. Eta erakitzen dute soziak pues, gauzak, baina ez dira klub bat. A ver, es que justo Ez da enpresa bat. Atletic, Barça eta Osasuna, bueno, eta Madrid eta Osasuna dira talde bakarrak direnak sociedades anónimas. Besteak, bueno, claro. Besteak bai dira enpresak. Bai. Ulertxo Me cago en Ez, baina ulertxo ez dut zuna, base. Se me ha caído todo. No, o sea, La Liga hau espainola, hori da Federación Espainola de Futbolek egiten dauena. Eta da niretzat Bizkaiko Euskal Pelota Federakuntzakin aldu duena. Osea, claro, hori da esan nahi duzu, vale. Claro, enpresek... Mira, zuk adibidez zu zaude talde Claro, hori batean. da, oza, da como... Talde batean. Eskupilota talde batean. Bai. Eta duzu entrenatzaile bat. Aurten ez, baina iaz bai. Eta, bueno, normalean entrenatzaileak esaten aukeratzen du, bale, gaurkoan zu joango zara partidu honetara. Ez. Edo nola da hori. Ez, azkenean pelotariak berak osea, badaukagu... Osea, nahiko independiente. Apuntatu zaitezke nahi baduzu edo ez. Bastante independiente. Zu apuntatu alzara nahi duzun txapelketa. Osea, entrenatzailea edo gestinoak egiaten dauzena partiduena. Osea, nik aurten ez daukate entrenatzailei, baina badaukate... Osea, ia izen zen anien entrenatzailea, eramaten ditu apurrate gestinoak, en plan. Dago txapelketa hau, bidaltzen digu. Apuntatu nahi duzu? Bai edo ez. Eta zuk esaten baduzu baietz, bale, norekin jolastuko duzu. Eta... Claro, aurkitu behar duzu bikotekide bat. Bikotea, segun txapelketa zein den. Osea, da oso... Osea, kasu horietan, da oso ez improvisoa dizute dena, jartzen bikota, zuk aukeratu behar duzu. Osea, zuk Bueno, bilatu behar segun. duzu bikota. Bueno, segun, hori da. Nik aukin ditut bikote nahikotxo. Iaz, oso indala urte bi jolastu nuenarekin zen galdakaokoa. Osea, nik jolastu dut galdakaon. Eta iazko, osea, indala 2 urte jolastu nuen Bellagaz. Urrengo urtean utzi zuen. Iaz ez nukan bikoterik, eta ordan bilatu behar nuen beste bat. Eta galdakaon ez egon beste inor nire adinekoa. Ordan jolastu behar zenuen ortueiako batekin. Eta... Hasta el toello, Joder. Sí, pues, aurten jolastu dut Zaldibarreko batekin. Joder. Eta azkenean... Eta jolastu duzu beti bastante bikote improvisado. berdinarekin zuk aukeratutako bikote Bueno, nik berdinarekin. aukeratu, hori bez dago. Osea, aurkitutako, no... Bai, hori da. En plan, adosten dugu nire aurtengo bikoteak eta nik, jolastu genuen oindala gehiago urte batera, eta oso ondo eramaten gara, eta esan genuen, adostu genuen bion artean, oie, ondo nik jolastu neut zurekin, zuk jolastu neut zurekin, esan aldizu baietxe bezetz. Claro, es que no ezagutzen zari, osea da, aurretik ezagutu zinetelako. Base ni aldatu nintzenean taldez, ni lehenengo nintzen Etxebarren. 10 urtetatik, koronavirus aldu arte. Eta amaitu zenean koronavirusa, sartu nintzen galdakaon. Eta hor lehenengo urtean ez nuekin bikoterik, hartu eta egin behar nuen bikotea Zaldibarreko batekin. Esan zidan nire entrenatzailak, oie, dago Zaldibarreko bat ez dokana bikoterik, bale, pues ipintzen gara batera. Osea, normalan, hola nik ezagutzen apurrat jentea bai. Zu zaude bikote gabe eta zu bai, pues batera. Eta baina aurten jolasten nahi nez, honegaz berriro. Eta oso ondo eramaten gara eta oso guztu. Ole, ze polita. Ni aurrelari. Aia da ez du, Eta inbeste desbertintasun dago. Zuri jatzen badizute atxelari? Nik esan aldut nahiko ondo ditu gala atxelaio moduan. Dilo, esa, Txularen egiteatik, baina... Osea, azkenean... Atxelaio baten... Ez dakit zelan esan. Estereotipoa da, ez dakit zelan esan. Dapur bat altua izatea, bastante armaio, ni ez naz armaio. Altua bai, baina armaio ez. Eta ez dakit, eta besoluzeak. Nik ditut oso besoluzeak, eta honi deitzen dugu palanka. Eta normalean horrelako karakteristika dituena da izaten da atxelaria. Eta da purtsu atarra ni aurrelaria izatea. Osea, egon alda denetarik, gero daude txikitxoak direnak atxelariak, eta esaten duzu, bueno, hori izan, no? Claro, baina sí, zentzako... Osea, en sí izan behar duzu indar gehiago atxelaria izateko? Komeni da, ez da indar asuntoa bez, da pegada. Claro, besoluzeago badozu azkenean, ere indar gehiagorekin badozu zereko como... Más recorrido. Eta holako gauza. Nik ez daukat indar handirik, baina daukate besoluzea. Eta nire bikotea bebai, ez dauka indarra como tal, muskulorik ez daukago. Osea, baina palanka bai daukago, eta daukago indar nahiko txu. Osea, dituzue entrenamendu bereziak eskupilota egiteko? Jo que se, gauero egita unas dominadas... Hori da bakoitzaren guztura. Osea... Ya que sé, profesionala izurazki eso zer... Reventarte la palma de mano. Ba, egiten duzu fisiko. Tipiko, fisiko, es que... eman 35.000 vuelta frontoian. Es que asunta da, igual...
normala da, denok daukagu apur bat perspektiba de futboleko taldeak, Claro. de ekipo. Agintzen dizute, hau egin, eta egin behar duzu derrigorrez. Pelotaile bakoitzak, segun ze taldetan zauden bebai, nire taldean, ointxe bertan, ninoan amibola, literalmente. Eta joaten gara ni eta beste batzuk jolaztea. Osea, nik bai egiten dut fizikoan nire kabuz apurtxo bat, egiten ditut, Gauero, abdominales. Ez, astean baten eta cuando me da la venada. Tío, oiga, mítico. Egiten dut astean baten eta cuando me da la venada. Baina bai badaude taldeak egiten dituztena fizikoa. Eta asko esaten dute, hau zelan itzen da, Abdomeno. abdomenez, el koiek edo lako zeo zer. Koiek edo lako. Kore? Bai. Uste tolan editzen dela lako zeo zer. Hau guztia. Bai, izte esaten hori esan, baina... Enborra. ez dakit, no? Bai, enborra. Osea, Pues, hau dela, batzuk esaten dute hau dela importantena. Beste batzuk esaten dute hankak. Beste sorbaldak, besoak. Claro. Nik Bakoitzak ni saiatzen izena, izango- claro, ni saiatzen iz, gaina ni ez naiz aditua honetan. Osea, nik ez daukat fisikoan asuntoan eta ez naiz patxi botikakoan moduan horrekin zuen Claro, igual. no, patxoak, vamos. 80 urtekin egiten dizu txiri buelta bat, 4 piruetas, eta bukatzen da, horrela. Pop. Ni adibidez, lagun baten laguntzaz eta horako gauzek, pues, informatu nazen nagaz edo interneten eta holan, Claro. saiatzen ez lantzen, hau, koila apurtxo bat, egiten ditut plantxa modukoak eta goma batekin aieketa moduko batzuk, eta gero hankak. Hankak dira superimportanteak. Eta... Ni ez dakatearik, hankak. Chavales, hankak, la clave. Pelotari guztientzat, la clave, hankak. Bueno, niretzako hankak dira superimportanteak. Azkenean aldu berza, osea, jakin behar duzu zure lekua zein den frontoian, eta heldu behar zara ondo pelota guztietara. Eta hankekin Claro. ondo frenatu behar duzu, ondo enberzarako, enberzarako da toda hostia. Claro, claro. Edo ez da da importantena. Claro, azkena mugitzazo, oza, ez da soilik nola ematen zen, soilik eta, ez baizik eta heldu. Bai, eta hori da. Eta ezin zara heldu edozein modutan pelotara. Eta gero egiten duzu entrenamendu nolako zerbait eskuetarako, sumatzen dut, erabiltzen dituzula 100% Bai. enbora guztian, protekzioak Takoak eta erabiltzen la Tu, hostia. baina eskoak nola dituzu? A ver, bueno. Oza, bai, baina, ez ondo que ez, nire nik uste ondo dut esan ez. dut, joder. Erakutsi kameran, man. Hurbilduko naiz. Urbildu. Hau egin nuen atxoko partidua. A ver, ikusten da. Atxo? Atxo, bai. Buah. Nazkagarrito da, lau ez dakitze. Ez gainera da grisa. Ez dakit da moratoi moduko bat, odol. Da moratoi, pero jarto. Eta gero, ez dakit ikusten den, atxamarra hau. Ez, bai, hau, txikia, doblaute kompletamente. Ostia. Hau, nahi atxamarrak sufritzen du, bai, eta bueno, eskuak, pues, ez dakit, norbait ere, eta... Simio, no? Bai. En cámara ahora. Simio, pero... Tu, baina, ez que gainera justo eskuada superbestia. Bai, Claro, Osa, ja, claro. oituta zauz. Ja minik ez dizu bai. egiten. Hombre, ya... A ber, bai egin alduzu min, ja, asuntoa da jakin behar duzula ondo babesten eskuak. Eta egiten, guk esaten diogu, pelotariak esaten diogu, eskuak egitea. Eta eskuak egitea da gogortzea. Eta nola gortzen dituzu, jolasten, sin más? Edo Ezin zara- dauz, igual... Edo zer ariketa egiteko edo lau. Jolasten. Osea, Bai, antxe sí, bertan... nire gotzen duen zer, jolasten, no reventatu una piedra la mano. Antxe bertan, azten dena jolasten eskupilotan zerotik, zu gure adinetan, ezin da hasi pelota gogorrekin eta takoekin direktamente. Egon behar da denpola pilo bat, Claro. lehenengo pelota bigunekin, eta gero jasoaz pelota gero handiagoak hartzen. Claro. Eta orduan ja egite dituzunean eskuak, orduan hasi takoak egiten, eta benetako pelota gogorrak erabiltzen. Eta Zer jartzen duzu eskuetan? betxe dugu tako. Zertarako dauden eginda material horiek, benetako funtzioa, ni puta idea. Osea, Baina zer dira, en plan, rollo, tako batzok jartzen dira txamarretan? ez dira... Esparadrapo Da, bat. tako... Osea... Tako bat, ez dakit imaginatzen duzuen zer den, eske nik deitzen dut tako, baina eske ez dakit zertako edatzen den. Baina Ja, da baina gurrezkoa. como corcho edo Ez da... Material, ez dakit... La como esponja, en plan... ez dakit. Ez. Bueno, más o menos bai. Como goma espuma baina oso gogorra. Bai, hori da. Digamos, Vale. esponja moduko bat, baina gogorra. Eta... Vale. Zuke da normalen dira rollo batzuk, eta zuke... Eredu erakutsi, zaude justo bilatzen. Baitu, hori da takoa ja eginda. Biharri, en plan... Eta- Ez duzu deskargatu behar, erakutsi pantailan. En plan, minimizatu kamera. Hori da takoa ja eginda, baina barrutik dagoen materiala, baitu horrek uste dut nik erdian dagoen argazki bat, zueniga? Bai, hori. Hartu zuria.
Baina ez deskargatu edu, jarri, minimiza eta listo. Horrela conversar un buen rato. Hombre, ondo lekusi bat. Baitu, gaineko gauza zueli horiek. Baitu, hori da argazkionek más o menos aiakusten dizu zelan egin takoa. Zuelia dena da tako bera. Da rollotik moztu behar duzuna eta forma egin behar duzuna. Claro. Osea, forma zure eskuari. Hori da. Eta gordetzen dituzu etakoak edo partio bakoitzan egiten dituzu etako berriak. Gorretzen ditugu. Bueno, a ver, bakoitza ditu bere maniak. Eta badago gente igual partidu edo entrenamentu egiten dituela etako berriak. Baina hori da, niretzako hori da una locura. Gaina gastatzen zu dilu pilo bat. Eta estek izango dira, no? Oso gaizteak dira. Eta gero bendau, no? No. Bueno, hola nik ez duzu bendatzen dena. Asuntoa da, espadadrapo, tako, eta ja eginda dagoenean takoa bera, forma jakin eta dena, kentzen duzu eskutik, bitzu duzu mai gainak, eta hartzen duzu moko berde. Eta hori da, horre dagoen arrazkia. Moko berde ez dakit zertarako dagoen eginda, en plan, material guzti hauek daukate, bai, hori da, daukate funtzio bat, ez dakiana zertarako dauden eginda, baina... Hori zela zelo? Ez da pegamento bat. Pegamento bat izango zen. Takoa ez mogitzeko, baitu hori da. Eta pegatzen duzu ere eskuan, eta horren hartzen duzu takoa, pegatzen duzu, eta horre pintze dituzu ja espadadrapoak, atxamarretan. Eta ondo lotzen duzu eskula, eta ja jolaztak duzu. Ki movida. Jakin behar da, bueno, bakoitzak egiten ditu bere moduan, baina jakin behar da ondo egiten gero minik ez egiteko. Osea, gero osaz probatzen eta beti aterako zaizkigu minak pelotailei. Osea, naiz eta egin super mega ondotakoak, igual dokaten min baten, egiten dut zuloa da minik ez okiteko, zartzen dut esponja, eta egiten da puente esaten jako. Zubi moduko bat, horre sartzeko pelota, eta sartzeko beste lekuetan. Naiz eta oso ondo egin hori gehiago igual, hemen egiten bozu zubia gehiago igual hemen ematen izumin. Eta beti gertatuko zaigu pelotailei. Eta nik daukat privilegio nahiko txon nire ustez, nire eskuak ditut super ondo. Momentu honetan eta... Zona, ez beti izan dituzu txarto. Bai. Ia ze amaitu nuen eskumako eskuarekin oso txarto. Hemen erdiko partean ipintzen nuen esponja bat, eskua ondo zarratu alizateko, baina egin dituen txartotakoak eta ipini nuen esponja gehiegi. Eta orduan, esponjak ez du babesten takoa berak babesten duen bezain beste. Orduan, sartu zitzaren hemen pelota, eta aukinen hemendik onaino min bat, osea, una barra, ja nintzen masajista eta... Masaje de mano, que loco. Claro, no, fisioterapeuta batera, no? Bai, eta azten da ditu... Gauero. Es que imagino en plan camilla bat, eta hartzen zoskua camillan. Ez, itxun behar zara, eta azten da eskutik egiten, eta maitzen dizu bizkarrean, igual. Azten da hemenetik, eta horrengo egunean zelako mina, tu. Qué barbaridad. Baina oso ondo dago. Bueno, nahi oso itzein godu... Nire dut jakin... Bukatu dugu con selección de... Nire dut jakin zer egin duen el gaina ese. Vale, hori izango nuen. Itzein godu goiniri buruz, bueno, ez dago zer gehiagorik esateko... Aquí ha habido azalpen asko egon dira. Digo, o sea, ya egin duzu de esto, iruditzen zaizu goiniri buruzko... Es que esto dela como pelota munduko gauza más loco, ono... O sea, hemen... Zuek dakizue goiniri buruz movida. Bai. Nahi duzu sartu? Bai, terre. Gero hago dago hitz egiten. Gero, su momentu estrella. Hitz egiten zenbat. Bueno, baina hori. Ni ez dakit. Beste egin dezakugu azalpen... Bueno, dezakezu azuk ezagutzen zu, Bueno, azaldu goini zergatitzen hain ikoniko. A ver, goinen zira, como pelotari bat oso famatu, oso nahi izan da betianik, subatzen dut, oza, da betianik esan da. Hori da, eta ja, zemat dut izango ditu, ja, oso... Ja, 50. 52 dolako zezer. Bueno, orduan ez da baizarro, ez du nuzarro, ozera. Baina, goinirekin jarraitu baino lehen, zein da la media de jubilau de eskupilotariak? Eske... Ezin da guztiz zehatze zen, oza, bakoitza... Gutxi gora bera. Zaude 40 urteko eskupilotariak. Aguantatzen dutenak, bai, heldu zen bat baino, baitu, Titin izen zen Erriosako bat, hori jubila, bueno, erretiratu zen 42 urtegaz, olako zezer. Normalean, adin... Normalean zenbat urten dituzte. 38 Oza, jolazten dutenak, gaur egun profesionalak dituzte 30-40 urte artean. Eta baduz gaztetxoak oitzu bertan ez dakit gazteenak zenbat urte dituen, baina, digamos, 20 urte eta 40 urte bitartean. Ez que zuk imaginatu,
berrogei urte arte aguantatzea pelotan jolasten. Ja, Edo edozein eske- kiroletan de élite. Osea, hori da una pasada. Bai. Bale direla superonak, baina da oso exigentea. Eta Aimar Olaizola bai onenetarikoa Messi Cristiano. Bai. Hori bai erretiratu zen berrogei urtegaz uste dut. Osea, eta hori da una pasada. Bestela 35ekin, 38ekin ja erretiratzen dira, normalean. Orain, jarraitu. Vale, hori. Bueno, hori, Mikel Goñi dara, pelotari bat oso famatua, betidanik, oso ona izan dala. Ez dut, pilota jolazten zuenean, basekola horrelako espektakuluak Bai. egiten zitu, baina zer egiten zuen? Ez que nik hori bai ni ez da justo, badakit, nik ikusten bide bat, de una silla, eta uste dut ari gara, bai, Mikel Goñikoa, baina ezakit noiz izan zen, igual izan zen hasieran edo ja geroago. Ez que Mikel Goñi beti, en plan, hasikeratik izan zen muy showman. Eta ematen zuen espektakulu ditxela. Baina rollo ez espektakulo eman alduzu eskupilotako partio bat den. Betetzen zituen frontoiak flipas. Osea, mundu guztiak ikusi nizuen. Egiten zuena zen, aparte berezko zeo zerrauken jolasteko, zen superrona. Claro, oiukatzen zuen, egiten zituen gauzak ez zituen egiten beste edozein pelotariek. Oiukatu pilo bat, sillak apurtu, ez da gitzen. Horrelako gauzen gatik. Bai, bilatuko dut. Bueno, bilatu edu bideo bat. Bai, bilatu Mikel Goñi rompe silla, lako zerbait. Eta, claro, egiten duzu hori guztia, no seke, en plan... Rollo egiten du el pino, de repente. El pino, gauero. Ez que ez daki. Ez, baina ez que, en plan, dira txorakeriak, osea, errespetu falta, digamos, en plan... Da, claro, horrek deitzen dizuaten txinoa. Bai. Eta horrelako kirol guapo baten gainera, daukan indarra, osea, bere jolasteko forma be bai. Plan, pelota gustatzen zaigun hori eta lan, gustatzen zaigu pilo bat, edo gutxien gustatzen zaigu pilo bat. Eta gero gainera zen showman bat, vamos, egiten sillak apurtu... Jendeak errespetatzen zuen? Rollo, zegoen txartu ikusia egiten zuen guztiagatik, edo jendeari gustatzen zitzaion? Egiten diren gauza horiek ez daude ondo. Osea, haukin behar da respetua beste pelotariei eta hola. Oiukatzen zuen airera edo berbikotekideari. Ez, airera. Baina hori pelotari guztiak egiten dute eta bai gelditzen dauze itxusi. Baina honek zeukan beste txispa moduko bat, ezke transmititzen zuena zen oso zeuman. Erakotzen nahi dut. Hau da, hori da goikoa. Elkarrizketa bat egin zutela Mikel Goñik edonan, eta zu imaginau, pelotari bat, eta parece como el patriarca gitano. Jarri bideo eta reaccionamos, eta mese. asuntoa da... Jarri Mikel Goñi en mano a mano de Bilbovisión. Zabaldu beste pestaña bat eta... Asuntoa da, irtetzen zela pilo bat juergan, diru pilo bat irabazi zuen, gastatu, no seke, drogak, no sé cual, eta horregaitek behin izan superfamatua. Eta heltzen zen partidetara, igual, zelan esaten da, bueno, doblau, baina... Gau pasa egin da, eta gero gainera igual, partiduen bat irabazi edo horrela, Osa, bai zen locura. Bai, segoen hitz bat... Ez badulu egin? No, esaten resaka, no zen euskara, segoen hitz bat. bat. Segoen hitz bat den, ez tratatzen. Ez que justa ikusten bidea eta hasieran... Nola du izena bideoa? Hori zen, Mikel Goñi en mano a mano de Bilbovisión. Venga. Ez que ya soilik... Aldatu beste aldera eta minimizatu gure kamera. Bueno, eta entzuten badago beto. Hori nola egitzen da volumena? Ezkinen, eduk daki. Eta gero, baduka historia gehiago honek ondina, ez da bakarrik... Eso es una cosa que mi padre me ha inculcado y me dijo, mira, antes de venderte... Baina hori ikusten ari da... Ez da, pues en teoría bai. El culo y vendes el culo, pero venderte... Que tampoco es mala solución, No, sí, tiene que... tu cuerpo seguro que tiene que doler. Ya esta sonrisita, esa sonrisita. Nongoa da. Sí. ¿Lo dice? Bastaneko herri bat. Oye, antes de... Ya probaríamos. Es que ya bastaneko izatea da como... A mí darlo me importa. A mí darlo me importa, recibir... probar. Es que no sé, basta... Bueno, claro, es que... Bueno, no. Jarri aulkiarena. Ezagutzen dut.
Ah, no, es Pilotan jolasteko, superrona. Eskupilotara sortutako gizon da, Ikusten duzu benetan zelakoa den, persona ez zaten den moduan, eta flipas, da erraldoia. Eta bere jolasteko estiloa eta da una pasada. Atzelaria zan edo... Aurrelaria, baina atzelan bere jolastu zen, perfectamente. Claro, lehen zan zen duzun bezala atzelari diana como sandillak eta horan, por Mikel Goñi sonaba como... Benezuenak atzelari, zuzte duzu atzelariak agian dekote como... Teknika gitxiago. No teknika, digo, como... no fama. Fama gitxiago, bai. Que azkenean, como que azkenean aurrelariak dira como... Futbolen los delanteros. Los delanteros importa dute, baina defentsak edo los extremos eta horan... Bai, nire ustez... Berdin dute, berdin dute ez baina. Atzelariak dukate merito handiagoan nire ustez, eitu duten lanagatik, azkenean peloteo luzeak, egiten dituzte gehien jolasten dutenak askotan dira atzelariak, baina gero tanto politak egiten dituztenak dira aurrelariak. Aurrelariak egiten duai, eta orduan hor hartzen dute fama aurrelariak, baina atzelari askok nire ustez atzelari izatea. El Beñat? ¿Qué jugador hubiese sido yo si...? Gure Beñat. Bueno, no sabes la que me he liado, Edu, que liatzen ari da, la Marimurina. No hubiese tomado cocaína. Edu, jarri beste escena, la de reaccionar. ¿Qué jugador nos perdimos? Minimiza tu cámara eta jarri eskinean, gure aurpegiak ikusteko. Es Maradona, ¿no? El meme este de... Egin klik kamaran. ¿Qué jugador nos perdimos? Bestean, Pues Mikel Goñi, ¿verdad? Mikel Goñi. Hor, eta hor txikitu. Nola funtzionatzen duen, Pues egin. Pues egin, el puto Josu. Bueno, Pues sí, casi. segituko dugu honekin. O sea, la causa de Josu, Agustia, o sea, Mikel Goñi, pues eso, showman, pilotako zein da bere mobidarik más top. kartzelan egon zen. Ja, zergatik. 8 urte, no? Edo 8 urtetara kondenatuta. Bueno, igual hainbeste ez da egon, baina oin dago tercer Es que grado. justo ikusi dut lo de... Zain ezin da irten bere herritik Es uste. que justo me jartzen du, explotar de Mikel Goñi condenado a 8 años de cárcel. Bai, baina irten zen lehenago uste dut. Baina zer egin zuen. Vale. Vale, bota. Ratxeman ez zertan lagundu zuen, bai. Vale, es que es nao seguro, o sea, nire dekot como historiaren hildo bat, baina ez nao seguro egia den edo ez edo... Asuntoa da... Bestele por sube. Ja, bakigun moduan, Mikel Goñi zela juergista itzela eta drogetan eta hola ibili zela eta juergatan eta hola. El Maradona. Berak zeukan plantazio bat marihuanarena. Ematen dut. Buena. Eta orduan, berak akusatu zuen tipo bat, claro, beraien artean, hau ez zuen egin publiko, evidentemente, lapurtu didazu ez dakitxe plantazio, ez dakitxe bat, zor didazu ez dakitxe bat diru. 5 mila uste dut, bai, zerbait. Mila euro zordi dizkiazu, lapurtu dizkiazu nire marihuana plantazioako ez dakitzen bat kilo edo lako zerbait. Eta orduan, Mikel Goñi ez dagoen oso ondo buelutik. Eta... Pues bueno, hartu zuen tipua beste lagun batekin, igo zuten ez dakitzen menditara, hortik bastanetik hortik, eta torturatu zuten. Osa, lotu zuten Baina, baitu zuten mutila. Baitu zuten, bai. Osa, da una barbaridad. Baitu eta paliza gitana. Bueno, Lareiru, mano. Pateo. Extorsión, hola que se ser, en plan, condena da... Ez dakit zer, de extorsión, hola que se ser. Baina, bizirik atera zen gizona. Ustuz baietz. Bai, supongo baietz, base gero mamar basizkion 10.000 eurak, begateako zen biziei, no? Eta... eraman zuten mendira, torturatu zuten,
Osea, Eta hau da, zure gustukoena. bai. Es que Mikel Goñi, hostia, me has quedado. Interesante, señor. Ostra, Mikel es que- Goñi, en sumo completo, me imagino, de repente, bueno, que avisamos dicho de que Maradona ha condenado a 8 años de cárcel, tortura, La pelota no se mancha. la pelota no se Osea, mancha. torturatu zuen gizon bat. Eta baina ez dago ondo, evidentemente. Baina! Por lo que sea, por lo que sea. Eta... Eta gaur egun orain dau, en la de nola da? Oin dola ez dakit zematila bete dola, atela zen, eta egon zen tercer grado, nolako zer agertu zen EITB-en, eta horrela, ibili behar zela pultxeragaz eta holan, ezin zela irten bere herritik. Osea, ja ezin du berriz ere parte hartu eskupilotako. Hombre, ja. pista zarra da, Profesionaletan, gainera. profesionaletan evidentemente ez. Pues adinagatik eta ja... Ja, Gaina no, potolo dago eta holan. Egin dituena izan da partidos de exhibición. Eta ni joan nintzen ikustera bat, larrabetzuela. Es que... Baina, katxan zegoen momentu horretan? Kondenau bai, osea, en tercer grado bai. O sea, ya atera... Osea, zegoen pulseritarekin. Pulseretekin jolasten, supongo baietz, bai. Hostia, hori da un plus. Bai. Eta joan zen jente pilu bat larrabetzuela, no seke, nik lukan ilusio horraldo, base, claro, ikustea jolastea Mikel Goñi eta gaina titin begon zen jolasten, osea, dago super guapo. Claro. Partido de exhibición, zeo zertako Bai. du. Eta justo lehenengoko tantoan lesionatu zen Mikel Goñi, Joder. eta ez genen ikusi jolasten. Pero bueno, ikusi genen hortik aldageletatik eta ez zigun kaizo, así que oso ondo. Osea, joan zineten alageletara ikustera. Bai, de hecho, bueno, ez, gu joan ginen komunetara, eta hau da anekdota bat oso guapo bai. Anekdota. Gu joan ginen, ni joan nintzen ikustera nire lehengusaz eta nahiagaz, osea, egin genuen plana bai. Eta joan ginen komunera jeserre baino lehenago partiduak ikusten, eta de repente, sartuko gara komuneta, ateratzen da aldageletatik Mikel Goñi, erraldoia, horretik ezagutelo, que si ikusten bauzue en persona, lo flipas, da erraldoia. Arkakusen txiko. Esate digo, ¿qué? ¿Vais al baño? No sé qué. Eta, bai, hoy sartuko da, eta... Ah, vale, pues entonces voy al otro, que tengo que echar un tordo, no sé qué. Un clásico de Mikel Goñi. ¡No decepciona! ¡Es que no decepciona! ¡Joder, tío! Ya somos es que me voy a poner a gusto. Eta nire dutzen todo flipado, claro, noa bera ikustera horra, expresamente bera, eta justo orkitza hola nik komunetan, pues eso se guapo, tío. Era icónica. La hostia. Un tordo, tío. Es que adibidez da, meme munduan dago, como un YouTubeko komentario baten, marcado. Zera, madre mía, con 15 días de entrenamiento, madre mía, Goñi, con 15 días de entrenamiento con Joaquín Plaza ganaba al campeón que se tira 365 días al año entrenando. Bebe, es que zeukan berezko zeo zer, es que da una... Claro, será como, ateasan kartxel, bueno, vamos tú... Ez hau zen, kartxela sartu zenean ja amaitu zen profesional. Bueno. Eta lehen dagotik ja amaituta zegoen, profesionala dena. Vale. Bueno, baina hori, que izan zan como... Que Mikel Goñi izan como esta cosa de... Pues yo me pongo 15 días y Bai. me los cepillo a todos. Bai. Eta partidu baina guztut dela izan esaten, belokirena, ikusi alba duzu ikusi, porque da una pasada. Eta horra adibidez, ez dakit, dago tanto bat botatzen dena, en plan, bera ez da heltzen pelotara egiten du tanto besteak, oza, Mikel Goñi ez da heltzen pelotara, berdin da korrika eta botatzen da horrela, en plan piztina, en plan, sin ninguna necesidad botatzeko, eta horren lagunduko dio agüela sarratek altxatzen eta egiten dio, kaito! Eta ematen dio monari en plan la cara. Agüela sarratek, baina horpeigan ez, eskuan. Oza, gutxen ez dio jatzen. Edo aurkitu hori, a ver, baduz. Wow, qué bueno, de Pilatu. verdad, es que Mikel Goñi, es que... YouTubeen Beloki Mikel Goñi. Desafío no sé qué. Desafío Champions en Eta... Es que mortal, Eta gero ikusten da bera horrela. Joder. Vaya, hostia. Eta partida bera da una pasada. Amaitze dute 22-21 bat irabazten du Goñik. Hostia, Beitu, lagunduko dizute du, minutua bihotzen edo... Ba, que su minutua. Los comentarios. Eta buruz ez, Los pero... comentarios. A ver si da alguna vuelta que No, es que... Ez dela bilatuko, nik hau ikusi dut askotan. Ikusi también, es que... Komentario izan zen bideo, Mikel Goñiko bideo baten eman de... Recopilación de... Joder, Vale. la quizá de verdad que son... ¡Hola, mío! Ah, igual hor zan! A ver, A ver, aurkitu duzu? uste dut. A ver, Edu, gestiona. Ole, gestionando. Aurreko kuadroetan, Belokirentzat pilota atzera. Gurutzatuz,
Iritsi eginda Goñiren pilota, bipareta, kortara ez da iritsiko Mikel Goñi. Haze tantoa benetan bikaina, emozioz beterikoa. Belokik egindakoa. 13. lortu du Ruben Belokik, 13-16. Aldea murrizten eta Mikel Goñi lurrean. Neka eginda aserre bere buruarekin. Baina haze tantoa jokatu duten bi pilotariek. Oso tanto gorra eta una jokatu. Jarri volumena, Edu. Segundo bat, Egindakoa. 13. lortu du Ruben Belokik, 13-16. Aldea murrizten eta Mikel Goñi lurrean. Neka eginda aserre bere buruarekin. Baina haze tantoa jokatu duten bi pilotariek. Oso tanto gorra eta una jokatu die. Ruben Beloki tantotan zartago latzak epatizko behinen atzetik oso ondo moldatuek Mikel Goñi batik ezkarrakin erreztasun ikeragarrikin. Gio aidez jokatu die bike. Un espectáculo, básicamente. Eta... Leyenda de la escupilota. Claro, se imagina que la escupilotan da ahora, literalmente, Mikel Goñi, es que Mikel Goñi da como... Nik ez nuen ezagutzen, Behan inguru? La puta hostia. Bai. Nahi baduzu esartu zaitezkete. Bai, ze ordura arte egingo dugu azkenen, Josu? Tu egiten dugu, Zortzieto zazpiter ditaraino... En teoría, faltas excusas per minuto de directo. Vale. Es que ni eterritan... Inbora dut. Pa. Vale. Digo, sin más, porque es que batzuetan geratu gara zortzietetaraino, digo... No. Vale, pues orduan jango gara izten, ¿no? Jango gara así haciendo un poco de... Eso es una lleguin acto de presencia, Ivon. Beste baten. Anónimo. Beste baten. Bueno, a ver, a mí me falta 6 minutos, baina, bueno. Bueno, baina ya jango gara plan... Bueno, en sí, si apuramos, falta zaizkeigo amabos, porque hasi gara mar minutu berandu, baina nahi duzuena. Bueno, Josu. No, nahi duzuena, berdin du, pues badira el pobre Julen ez du biziko la full experience makiko. Nik dut, ia guztitaz hitz egin dugu, gatu zara zerbait eta hitz egiteko falta somatzen duzu de... Bai, hitz egin dut pilo bat, baina apurtxoat desordenau. Daukaten presiño hori, apurrat... eso... A mí personalmente gustatu zait, en plan... Joder, geratu da oso fina elkarrizketa, ze, beste batzuetan da un poco a lo que surja. Hemen bai egon da, en plan, nor zaren, nola de escupilota. Iker ez du zer itxe. Jarrek ez du zer esan. Ian indut baino ez. Osa, ura dando. Egon da en plan de relleno. No, bera da apoyo, joder. Sí, ahora que estábamos de torten bakarrik amen ni de palo. A ver, gustatu zait porque, nire kasuan, ez dakite zer de escupilota. Osa, arauak, como mucho... Sí, eso. Arauak, emata las pelotas. Pasos. Dobles! Baina, nik adibes, era profesionalan edo nola funtzionatzen duen, edo maiakan nola banatzen den, nik horri buruz. Bueno, yo flipatu zait lo de empresa, que... La liga, que bi empresa que zagetzen dute, vale, vamos a hacer la liga. Azten dira. Osa, gure kasuan, guk eskupilotari buruz gutxi dakigu, baina Aititek, bueno, ia ez dakit noiz ematen duten EITB. Nire Aitite da Leonekoa, ez daki euskaraz, baina beti ikusten du EITB baten eskupilotako partiduak. Beti. En plan, ez du ezer ulertzen esatu da, porque gara, komentaristak euskaraz komentatzen dute. Emakumeen finala. Oin da, Laster. Gainera, kagean hori deko usarrera. Horretaz ez dugu itxegin. Nolako da, eman, dago desberdintasun oso handia, nabaritzen da nola enpresek bultzatzen dutela mutilen, ligak eta mundua, eta neskena usten dutela alde batera. Futbola meza gertatzen da, edo nola... Ez que lehenengo esan behar da, mutilen enpresak, azpek eta azegar, baikok, ez dute, oza, bakarrik egite dituzte kontrata mutilekin. Bakarreko pelota profesionala. Wow! Crazy. Wow! Osa, emakumeek, baina gestiratzen dute beste ¿Cómo no, euskaldunak? Zizke... Nik neskena ez dut kontrolatzen ezer. Osa, oso zaila da... Julen zeba, argudiatu. Baina, egia da, mutilena aurkitu alduzu supererraz telebistan. Nik badakite azte buño daudela egin partido, gaur dago bat, bihar dago daztet eta igandean dago beste bat. Eta ikusiko dut nik nahi ditudanak. Baina gero neskena ez dago hain... Emakumeen partiduak transmititzen dituzte adibes ETV baten? Bai,
bai transmititzen dituzte, baina askoz be, nire ustez askoz be, bueno, konparatuz askoz be gitxiago, eta transmititzen dutenean oso bizibilizazio Eta igual izango dira ordu oso txarretan. Bai, hori da. Bueno, justo ez zara jarriko telebista ikusten, jo que se, goizeko ordu bitan. Que dago, Eskupilota neskena, pelikula bat más 18, eta la rule. Eta la rule beste kanal baten, osea. Eta gero nivel asuntoa eta horrela pelotak dira pelotako gauzaik importantena. Dago diferentzia erraldoia bai, eta claro, ezin dira konparatu. Mutilen partiduak eta neskenak ezin dira konparatu. Osea, bakoitza dauka bere pelota, bakoitza dauka bere... Osa, zer dira pilota txikiagoak? Dira, deitze zaien mista. Neskenak dira mista, eta mutilenak dira toke. Eta ikusteagaz bakarrik... Dira gogorragoak mutilenak. Mutilenak dira askoz be gogorragoak. Eta neskanak badukate bereien punto gogorra, baina ez dira... Claro, suposatzen dut ez dakit zerritik, nik... Ez que men kamera tira... Nik konsideratzen dut neskak bai jolastolko dukela mutilen moduko pelota, nik konsideratzen dut, oie, ez dakit zer... No. Joder, tío, es que... Baina... Ba, justo... Eta adibidez, gure ikastolan, ez daki goratzen duzun, genuen pilota zen pilotarik potentena. Ke ba? Ke ba? Ze nivel zen. Amaik urtek, jo. No, eskuchate, niretza zen oso gogorra, genuen pilota. ¿Qué dices? ¿Qué dices? Genuen pilota zen la hostia de duro. Ni gogoratzen dut que egiten zenuenan contra el suelo, hacía block. Hombre, es que es da tenis pilota bat. Partía suelo. Cabrón, pero sí, amaik urtek horrekin nola... Te lo juro, a ver, literalmente, Begoña gordetzen zuen bere mailan, giltzapean gordetzen zuen pilota, pues digo yo que floja no sería. Hombre, baina, berez beste pilota batzuk konpratu da dira gogorra. Baina ez daki goratzen duzun, en plan, ez dakit zenbat maila dauden pilotetan, baina en plan zen de las más flojas, intermedio... De las más flojas, zelan da, la más floja zuk esan duzen moduan, ez, baina bakarri dago bat flojoagoa baino. Zuk esaten duzuna da Levin Gozua. Claro, bigarrena, no? Eta bigarrena. flojena da... Benjamin Gozua. Claro, era 5 urteko entzako, 7 urteko entzako. Eso da... Niko entratzen ditut umeak, eta umeak entratzen dute Benjamin Gozuarekin, adibidez. Osa, zenbat pilota kategoria daude? Gozua da, biguna, jolaztu alduzuna eskua babestu gabe. Hori daude, kategoria txikienetik nagusienera. Bai, senior Gozuak ere existitzen dira. Baina dokate pisu handia eta hor bai behar da, bai, protekzioa. Kategoria dela futboleko kategoriak moduan. Benjamin, Alevin, infantil, kadete, juvenil eta senior. Eta, claro, gero doaz senior pelotak igual pisatzen dute 100 gramo edo 102 como mucho. Eta doaz gero eta gehiago pisatzen, kategoria bakotxa. Osea, gure kasuan guk genuen pilota teorian erabili behar genuen protekzioa, edo ez? Ez. De hecho, erabiltzen duzu protekzioa. Pelota horrekin jolazteko, vamos. Tolai, pedazo de Tolai. No, pero gure zera joder, que ez dakit del tema. Esan dizudan alen eskuak egitearena. Hasi barko zinateke horrelako pelota batekin. Apurka. Eta gorritxa eta berotxe eskuak eta handitxa. Eta gero ja, urrengo egunean igual, Alevin Gozua beharrean, Alebil normal bat. Horrekin jolastu alda umeek, jolasten dute gaur egun, nik entratzen ditudan umeak, ez dute, ipitzi dituzte denak takoak, eta nire iruditze zait, vamos, nik txikitan jolasten nuen tako gabe. En mis tiempos! Eta gero, infantiletara pasatzen denean, urrengo kategoriara daude denak eskuko minarekin. Eta, hori ezin da, eta gero ibili behar ni egiten takoak, no seke, vamos, ez erabilitakoak. Ez erabilitakoak. Behar ez badira, ez erabilitakoak. Nire ustez hasi beharko liritezke erabiltzen takoak, infantiletan. Eta zeo zer min igerten baute lo que sea, pues orduan bai, baina bestela ez. Ole. Eta gauza bat, orain, nor da el GOAT? Eskupilota. Nesketan edo esate ditut biak. Biak.
Orain inklusibo. Lehen ez dut ezer txarrik. Ya, sí me da la broma. Mutiletan, honena sin ninguna duda da Altuna. Jokin Altuna. Es que Altuna. Eta gaur dauka bat. Neskena, dilo Aritz. Hijo, no tienes tu vida, Neskena da edo Amaia Aldai edo Olatxe Arrizabalaga. Eta justo Amaia Aldai horrek entrenatzen ditu niga sumeak. Así que imaginatu zelako diferentzia dagoen mutilen profesionalismoa eta nesken profesionalismoa. Egon behar izatean neskarik onena entrenatzen umeak. Ya, pizka como de... Jokin Altuna, vamos, bizida de locos. Ordaintzen da ondo, irabazten da ondo eskupizote. Claro, beren abazara fijo, no? Segun, gainera hor daude sekretismo asko, bai, enpresen asunto gatik. Bueno, ya. Jokin Altunak kobratuko du pilo bat, seguramente. Bueno, pilo bat. Futbolaile bat egin bezain beste ez. Baina askotxo, bai. Eta gero daude bi maila profesionaletan. De promoción eta estelar. Eta promoziozkoak, ointxe bertan debutatzen duen batek, ez du kobratuko gauza handirik. Igual bizitzeko ematen dio. Igual soldata desente bat, bai. Baina hainbeste bez. Baina gero eta gehiago. Gero jubilatu zaitezke, profesional batek, gizon profesional batek, bukatzean gero 40 urterekin jubilatzen bada, edo jo que 35 urterekin jubilatzen bada, ia bizi alden ja... Bizi alda bere bizitza osorako irabazi duen diruarekin? Ez dakit esaten, baina gaur egun, lehen, adibidez, Mikel Goñi Beloki. Beloki hori izen manomanistan, pelotailerik onenetarekoa, eta ointxe bertan da taxista. Eta, baina momentuan irabaziko zuen diru askotxe, bai. Seguramente. Suposatxe dut, oin ez dakit aldatuko badira gauza... Baina ez que jubilatzean 40 urtekin. Beti ere naiz eta diru, ez baduz, futbolari edo lakorik irabazten duzun milionagaz, beti ere zertxo baita imarkita, eta gainera, egongo da jendea, ez duela jubilatu nahi 40 urtekin, eta gatu, como... Pero es que 40 urtekin, gazte zara, en teoría. 65 urte bete arte. Eta, juratuko dira zo eski lehenago, baina, jo que se, zerbait hori existe, da igual, jo que se, edo zeleste maso. Bai. Bai, normala da, pero... En internet pone que en un año de primera categoría, 91.000 pavos. Tómalo, hostia. 91.000, hoy en día... Da pillo bat. Sortximilla, incluso es sortximilla... Que el Autónomos... Un director de Greg. Un estornudo de Ibai. Pelotaile bakoitzak kobratzen du diferente. Eta horre egon zen lio bat oso... Hori zuten greba, pelotaile kondela gitxi. Kontratuen asuntan derrepente bota zituzten pelotaile batzuk, ez dakit zer, kobratzeko asuntetan bebai. Eta Mikel Laionbe, da Galdakaoko pelotaile bat. Eta bera ibili zen asko kejatzen asunto honetaz, ez dakit oso ondo, ez dut ondo ezagutzen zer gertatu zen, baina berak eskatzen zuen pelotailen sindikatu bat. Claro, ez da existitzen sindikatu edo, ez da existitzen da konbenio moduko bat? Nik dakidala ez, eta horregatik Mikel Laionbe hori, irakurri nuen berrian olako zer, berak egindako elkarrizketa bat, eta berak eskatzen zuen hori, pelotailen sindikatu bat, ez dakit zer, en plan, ez dakit, diruen asuntoetan zerikusi daukana. Ez dira publikoak irabazten dute, adibidez futbolari bat fitxatzen dutenean beste ekipo bat da, lo han fichado por 45 millones. Adibidez da publikoa. Bueno, baina pilotariekin gertatzen da hori, en plan, esaten dute zifra. Eta gainera enpresak badia, seguro que eso. Ez esaten inoiz. Eta gero hau Mikel Laionbe hau okin zuten nahiko puteatu eta ez zuten ateratzen, ez izkioten ipintzen partio importantea, no seke, dira nahiko kabroiak enpresak. Claro, es que es que enpresak eramata da un poco... Bai. Un poco caquita. Baina, bueno. Pues bueno, bai, joa marko gara bukatzen, no? Jarrea bestea edu. Bai. Bueno, jarrea gara...
eskerrak emoten. Eskerrik asko. Egon diren guztiei, hostia, eta jorrak edazten. Lil Gudari, Txirulas, Jefele, Maketo Irrati, Spidermander, Eta egon diren mod guztiei. eta egon diren mod guztiei. Zero Zero, Liana, Zero Urreia, Sontzia CVDES, Alice Hydra, Capital Lu, Commander Robot, Drapna, VMYK, eta William. Increíble. Urrengo astean Jan Andreok, arratsaldeko 6etan, ostiralean, berriz ere, Maketo Irratia, gure Twitch kanalean. Berezia. Bai, saio berezi izango da. Nire lehenengo maketoa ez nintzen egongo nahi. Maketo Bizkaitarra. Baina, bueno, benetan eskerrik asko gara zarete guzti, eta hori, urrengo astean Maketo gehiago. Musos, agur! Agur Jan Andreok, txalo berba zuentzat! Agur! Nahi duzu nenedo,